Joan den larunbatean seminarioan boluntaritza misiolari ikastaroaren lehenengo topaketa ospatu zen. Parte hartzaileek motivazioak eta itxaropenak partekatu zituzten misiolari zerbitzua prestatu eta lagundu nahi duten bidearen aurrean. Formakuntzaren helburua konpromiso indartzea eta fedea eta bizitza batzen dituen topaketaren kultura sustatzea da. Hurbiltasuna eta begirada orokorra alegia. Jesus jaiote egun batzuetara, aingeru bat agertu zitzen Joseri. Egiptora ihes egiteko esan zion aurra, Herodesen eskuetan erori etzedin. Astotxo egunak Lazkaoko Zistertar komentuan du jatorria. Ohitura 1652an sortu zen, Lekaimek familia santuaren ihesaren irudiak ikusgai jarri zituztenean. 1998az geroztik astotxo eguna antzestu egiten da. Igandean, mezaren ondoren emanaldi arrakastatsu ospatu zen, partaidetza eta ikusmina handiarekin. Aste honetako artzipresten bileran ondorengo gaia landu ziren. Bokazio pastoraltza, gure apaizgaiei buruzko pastoral gutunaren testuinguruan aurreikusten diren ekintzak, adin guztiei begira katekesi prestakuntza proposamena, sinodoa eta gure gotzain Fernando Pradoren bisita pastoralak.